Bametxe dugu, Patxi Iriarte, Mak, Donostebeko Iruritarra, argazkilaria, berez hemen daukagu argazki makina eder bat, gero solastuko gara uni buruz, eta berriki baita ere argazkilaria izatez gain, baita dokumental bat egin duzu, ezta? Bai, urpelaria bezala, ibiltzen gare bezala, beti izan dugu beti aukera egiteko argazkik itsasoan, eta, hemengo inguruko berrik, alden bezala, atitu du, eta, nahiko polita gelditu da. Orduan argazkilaria, baina baita ere urpekaritzan aditua. Bai, ja, baditugu urte batzuk, eta, segitzen gara hortan, animo badu eta gauza, adina aldatzen da, baina, hoi adine guziko da kirol bat polita. Eta kirol hau nola, bapatian nola hasi zinen kirol hontan, zetaz berez hemen, bai itsasoa ondoan daukagu, baina berez hemen ez dago afizio hondirik, ez? Bai, ala da, baina, garai batean, gazte denboretan eta hola, baginon Elizondoko monjetako zinea, eta, han pelikulazi ikusiz, itsasoko pelikula, eta, kezkatu zaten pixko eta ber nola zen mundu hori, eta pixkanaka ertu ginen alerta. Ez dugu galdetuko zure adina, baina zuk zure garaian, Jacques Cousteau eta orduan hortxe ziren fuerte urpekaritzarekin, baita zinemarekin, eta bar, ezta? Ala da. Ja adina aldatzen da, baina denboraketan bazena zen Cousteau eta bere erreportaia eta gauzak, eta denbora hartaikuna eta honiz moldatu da hobetara, ez? Baina moldatu da honiz bai, historia hau. Eta gero, berez, hasi zinen, suposatzen dut, Hondarribin edo Donostin edo inguru hortan, ez da? Hemengo gauzak hasten dira etxetik, ez? Eta lehenbiziko urpeko lekuak izan duguna da Hondarribi, parean duguna, Getare aldean, eta Donostiko xoku hortan ere ibiltzen gara. Desberdina dira gainera gauz lekuak. Baina baita ere, baitozu urte pila bat, bidaiatzen, ia zagutzen duzu mundu osoa. Esateko mundua oso handia da, ez, baina esan bezala, ezin dugu bidaiak, gero eta hobeto prestatuak, eta bai izaten alda itsasoa da ikaragarria munduan. Baita ere, parte hartu duzu, hainbat lehiaketan, ez da? Hor badaude lehiaketak urpekaritzan, batez ere argazkilaritzan, eta hortan ere sari bat baino gehiago irabazi duzu. Bai, denboraz egiten duzu gauzak, itsasoa da, intziak hasi bezala, eta suerte behar da. Aukerak izaten dire, agertzen dira, aprobetxatzen duzu batzutan, eta lanoketan bilduz, urtez bilduz, aldatzen dire sariak batzutan, suerte pixko batekin, eta pazientzia pixko batekin ere. Eta gero batean, argazkilaritza ezik, hasten zara baita ere filmatzen. Hau da, irudiak ateratzen eta baita ere gero irudi hauek montatzen eta dokumentalak egiten. Gaur egun izaten dira aukerak ere, egiteko bi gauzak. Hau garai batean izango zen oso zaila, zen izango ginen kamera handi bat, eta beste kamera bat eramateko beharko ginen berze bideokamera. Baina gaur egun badire kamarak, akzioko kamarak izaten diren txikiak, eta gainen montatzen altuzu bideokamera eta gauzak. Gauza da, zu pentsatzu orai tresnunekin biharko ginula ere bi beso flashak eramateko, eta bideoentzat ere argia biharko ginuke. Eta hortako egiteko filmazio bietara, erne hon behar zara bi aldetik, bi pantailatik. Baina, lortzen alda gaur egun, aizaku. Gainera, berez, argi gutxi badago, ez da? Hor, hainbat metrotik behiti, gero eta argi gutxiago. Bai, hemen nabaritzen da gehiago. Zen da itsaso bat
gogorrago bezala, eta orduan izaten da materia suspensioan gehiago, izaten da legarra gehiago, ez da bizibilidadez hain ona beste lekuak bezala. Baina alare, flashez lagunduzta, egiten alda eta argiak jarrita laguntzarekin, egiten alduzu imagen batzuk. Eta hori dena lotzen da olako karkasa edo olako argazki kamera batekin. Hau da, zenbat metro behiti? Gaur egun, ja karkasok izan dira batzu izan ginenak, ziren sentzilioago eta gauzak, baina adibidez, oraingo karkasok jeisten aldire 1 metro urrazpian, eta pensatu behar dugu gure ekipazioekin, gure arnasa, gure botilakin ez gara jeistenar 60 metrotik baino behitiago, irauten dute ederki. Eta gero hemendik jartzen zizkiolako biki derrez, hola flasak eta... Bai, hemen lotzen zaio tresnak, bi beso, eta behar duzu ireki flasak, eta gero indarra goitituz, jeitziz, eta kanpoan bezala pixkot argia neurtuz, eta hortan behar duzu moldatu. Naiz eta urpegaritzako irudiak hain lasaiak dirudi, badirudi zuek berriz nahiko lanpetutak ibili barzate. Alde batetik arnasaren kontua, baita ere metroak eta bar, gero hori ere kontrolpean eduki behar da, eta gainera baita olako kamarak eta olako argiak, flashak eta bar, ibiltzen dituzue, orduan nahiko lanpetutak ibiliko zate. Bai, bueno, ni heldu naiz, benpin, nire lanetik, argazki mundutik. Eta pixko gora bera jarrita nago pixkot kontuan izatea argazkien parametrok eta bere neurrik eta gauzak egiteko ez. Eta horrein gain, hobena duguna da hortan automatizatu bezala badugula gauz batzuk kamarain kontuz eta gauzak erabiltzeko. Eta gero bai, pixko terne behar zara, zen hau da mendian ibiltzea bezala, brujulatxo bat behar duzu, ze nora iparraldera zoazin, egoaldera behar duzula bueltatu, itxasontzia behar duzula atera, albalime duzu benpin, bestena baditugu flotadore batzuk, egiten duzuna guatu arnasakin, eta seinalizatu non gauden. Galduta, izaten aldatzen urazpin, batzutan korrientak izaten dira, eta nahi hurbilatera ere, korrienta eramaten aldatzu urrun. Eta hortigoiti, arnazaren kontua, gero eskumuturren eramaten dugu ordenagailu txiki bat, tendakuna noiz ataitzen algaren, zen kusi behar da itxasuan ere, segun ze sakonen ibiltzen zaren denboraz, behar duzu gelditu 3-4 metro parean egiteko deskompresioa. Eta gauza horiek gaur egun, hobetu dira pil bat, zen baduzu erleju batzuk esaten datzutenak, bestenak beharko tabla batzuk direna lehenoko denborakoak, baina orai hobetu da gauz guzti horiek gehiago. Orduan baditu bere arriskuak. Gainera aski baita posiblea da urpekaritzan mozkortzea, alkohola edan gabe. Bueno, bai, zerbait olakoa. Baina urtekin, igual iten duzuna da zautuz zure gorputza, eta nabaritzen duzule gauza horiek, beti izaten ere, koska txikiak iten alduzion, bakizu biazara gehitu, metrotxo bat goratu, eta gelditu horrere, eta ja burua eta zure gorputza ja iten direla beti ondu, lasaituta dena, eta kaseitzen zara berriz. Baina, denborakin bezala, dena gauz guztia bezala ikasten dira pixkanaka. Eta gero hau denak ja baditu baita bere emaitzak, ez? Alde batetik, seguraskire gustoreak otentzate, olako gaian, olako lanetan, olako denbora pasan, baina baita ere gero zuen lana baita baitu bere emaitzak, ez? Aipatu ditugu lehiaketak, baina berriki adibidez Donostin sari bat irabazi duzu, baita dokumental batekin. Bai, gu prestatu genuen zerran dugunez, inginun lotu
izan diren gauzak hemen berexiak, igual hemengo ingurukoak, eta, bueno, pixkot sustraia bezala hartu bidasoa, nola bidasoa ja Hondarribi aldera egiten den agertu eta gauza hortan, itsaso aldera, pixkot azmenta bezala esan ginen nondik heldu garen eta ze sentimentu garen eta ze konexioa dugun bidasoa guzia. Ja, pues, denboraz, temperatura denbora egiten duna inguruan, animaleak, gauzak, txorik, eta denak diren, pixko lotuz dena tema guzik. Eta, bueno, hori gustatu, ongi hartu zuten Donostiko epailak, eta bai saritu zakuten. Zein da izenburua? Barkatu? Izenburua, filmaren izenburua? Bai, bidasoa Odol Urdina da. Odol Urdina. Hoixe da. Bai ez, beti izan dugulako fama denok hemen noblea garela? Bueno, ez. Hoi da, berze koska bat egiten duguna hortan, pues, berdintu bezala, garbitasun, bidasoa garbitasun bezala, natura bezala sortzen den lekura, eta horren gainez, aliatzen den itsasora urdin kolorea du. Urdina eta baita berdea. Bueno, hori da egia, karo. Gure itsasoa hainbeste sedimentu eta gauzetik dela gehienetan berde xamar izaten da. Baina, bueno, urdina ere. Hoixe, bueno, berdea izaten altzen ere, balioko zuen ere gauza. Baina urdina da fineo bezala esateko bezala, odola. Eta nortzuk parte hartu duzu proiektu honetan? Bueno, laguntzak izan dugu, ni bakizue salbadendatik eta hola beti tresnak eta gauzak uzten da dela, beti izango du tripodeak eta gauzak, eta zenbaitzuk etortzen diren laguntzakin. Eta gero edizioan nire lehenguzu Lauraren mutila, dena Julen Palacios, eta edizio bat lan hartu zuen, eder bat intzun, eta biek kontuz izanez, ingilun lan hau prestatu. Orduan, zuk aipatu duzun bezala, da bidai bat, nola baitere, nola bidasoa nondik eta nola sortu eta nondik nola joaten den, eta gero ja, batez ere gero ja baita itsasoko irudiak eta urpekaritzako irudiak noski. Hoi da. Da gero, pues, ja itsasoa aiatzen garen bezala, pues, zer dugun ingurun, ze gauz bereixiak gertatzen aldiran, zen batzutan gertatzen dira, adibidez, personaia berezia bezala atetzen dugu ataloa, eta ataloa da arrain bat berezia, borobila dena, eta, bueno, orain 20 urte burun ikusgarrien konzentrazio arrain klase horietaik izan zen Getari aldean, Getaria da leku bat berezia ikusteko ataloak, eta ikusgarri izan zen, eta nik uste hor idurietan agertzen den gauza da pixkot erakusteko zer eta noaino izan zen hori. Eta inbertze urtez urpekaritzan ibili ondoren, nola ikusten duzu gaur egun itsasoa eta naturguneak edo hemengo natura ondarearen egoera? Hobeago, makurrago? Bueno, hemengo aldetik, eta gauzak ez iten diren, hasten den lekutik errekak hobetu dire, garbitzen direa gehiago, nik uste iten dela gehiago zaindu, Nafarroan gobernu aldetik, kontzientzia gehiago bada, lehenago batatzen ziren hauniz papera, tribu, bolsak eta zenbait gauzak errekara, nik uste horrek kontzientzia gehiago baden, gaztetan ere kontzientzia gehiago bada, eta itsasoaldean ere nik uste hobeto den. Hobetu beharra, baina hobeto da. Bertzerik gabe, ezakit zerbait gehiago aipatu nahi duzun? Pues, bueno, proiektuak beti izaten direnak, pixko lotua erra, aurten tokatzen da bidaia, ahorratuta egiten duguna, eta batzutan, pues, etxe batzuk laguntzaren bitartez, egiten dugu pixkot, pues, bidaio moldatu
estilo hortara, ez? Eta urten Indonesian nik uste izango dugun aukera polita itsasoko berezian izaten alden hobenak ikusteko, nik uste. Bertzerik gabe, orduan, pasatuko gara zure laburmetraia edo filma edo dokumentala ikustera. Mila esker, Patxi? Eskerrik asko, nire aldetik eta ikusten gara zu, Peio. Hoxe. Bere aniztasun naturala eta fauna gure barneak esnatzen dituen erakargarriak dira. Eta bere erraietako bihotzeraino eramaten gaituzte, bizitzaren aberastasuna gogoraraziz. Argazkilaria naiz, eta ingurune hau barrutik sentitu eta maite dut. Nire denbora libre guztia, gure inguruneak eskaintzen diguna aztertzeari ematen diot, eta egiarran, aparteko esperientzia da. Bihurgunez betetako ibaiak, Arizti, Pagadi eta Gaztainondo ikusgarriak dituzten mendi berdeak, eta Pirineo Atlantikoko mota guztietako landaredia. Gure kostaldea harritsua da, itsaslabar aldapatxoez osatua. Neguan, itsaso amorratua eta bortitza daukagu, baina esploratzeko nire benetako muga hemen kokatzen da, itsasoa.
Ataloa. 100 arrainez inguratuta daude. Arrain ataloa, ozeano bero eta epeletan ikus dezakegu. Pazifiko ekialdean eta Atlantiko mendebaldean bereziki. Xenoforoez, zooplanktonaz, txipiroiez, krustazeoaz, eta beste itsas animalia oso txikiz elikatzen. Baina gure Kantauri itsasoa Atlantikoko muga urdin handira hedatzen da. Itsaso benetan zabala. Hemen, urrazpiko mendiak jaiotzen diren lekuan, itsasoko benetako nomadak aurkitzen ditugu. Manta arrainak eta marrazo urdin. Euntalarogei metro baino gehiagoko sakonera duen urpeko mendi hau oso ezaguna eginda azken urteetan marrazoekin urpekatzeko aukera ematen duela. Marrazoak erakartzeko erabiltzen dugun teknikari txumin deitzen zaio. Euskaldun asko bizi izan dira eta gaur egun bizi dira itsasotik eta itsaso.